Guke gure lehenengo maketa grabatu genunean, Josu Zabalaren etxean, han Mekoletan, egin genuen zera improvisazio bat, ez? Eta improvisazio horrek justo 3 minutu eta 14 segunduko iraupena zuen, ez? Orduan nola gustatu zitzaigun hori kantea, ba gu gara 3 minutu eta 14 segunduko lapsus temporala, hau da improvisazioa. Orduan, 3:14 da hori pi, eta LT da lapsus temporala, osea, gu. Orduan, Rafak erabili zuen irudia disko hau deskribitzeko, erantzun zion kasetare bati disko hura adreilu bat zala, pentsa ez? Eta egia esan, bueno, orkespen, lehenengo orkespen hura hemen, ba, bai. Adreilu baten antzekoa izan zen, adreilu baten kolpea, ez? Smoke on the woods, yeah. In death, no. Child infection. I think death, no. Child infection. Yeah! Bai, ba, gogoratzen dut, ba, Josu Zabalaren bitartez euki gendula Kafe Antzokiaren lehen barria. Gu orduan, pileten moduan, ari ginean beragaz lehen maketa grabatzen eta komentatu egin zigun, hori ba, Bilbon ari zirela, bueno, proiektu honen inguruko ari zala areto bat zabaltzen eta jende bat zebilela hor euskararen inguruan proiektu erraldoi bat abiatzeko asmoarekin eta gonbitea bota zigun kontzertu bat egiteko hemen. Euskadi Gaztea maketa lehiaketa irabazi zuten, gogoratzen dut orduan publikoaren saria Latzenek irabazi zuela eta epaimaiarena PLTek, bai. Eta handik gutxira, etorri zan, 1985 irailean oker espanago aurkeztu zuten, hemen Power Recordsen, lehenengo disko hori, azal zuridun hori, PLT logoa agertzen zana, soizoik. 1985 atera eta 1986 martxoan, hau da, Antzokia zabaldu eta Hiruhilera aurkeztu zuten hemen. Orduan Antzokia ere espazio berria zen, eurentzat eta guztiontzat. Euskaratik eta euskal mundutik sortutako espazio bat. Lekua ikusi genuenean, ba, imaginatzen dut jende guztiari gertatu zitzaion moduan, flipatu egin genuen, ez? Halako, bueno, ba, areto txarra, kriston baldintza honekin, proiektua bera, Bilboren erdian ba, euskera ba, pultzatzeko sortutako ekimena eta iruditu zitzaigun ba alako batean ba, oasi bat bezala, ez? Bilbo, orduko Bilbo zegoen moduan eta ba, alako indarra eta gogoarekin ba, hau bezalako proiektu batekin topatzea izan zen ba, guretzat eta euskaldun guztientzat sekulako txutea eta flipatu genuen lekuarekin eta baita ere ba, proiektuarekin. Eta oso oroitzapen onak ditut kontzertu horrekin.
Eta gogoan dut, bueno, neko kontzertu basatia izan zala. Ekarri zituzten oliotarako erabiltzen diren metalesko kupel handi hauek. Eta ez dakit nondik lapurtutako trafiko seinale bat. Hemen behan bukatu ebana, lurrean amaitzu ebana, ez dakit onik atera ginen danok, abiririk egin gabe. Gogoan dut baita urrengo egunean Pablo Cabezak eginen iretzetako lerro burua izan zen La Sangre de Cristo eta gertzen zen Sanpe trafiko seinalea lurrera botatzen. Nahiko impactante izan zen, soinu aldetik ere berria zen estilo hori, oso kontzertu basati izan zen, gogorra, volumen handikoa eta grabe askorekin. Kontzertuan bertan, gogoratzen du sasoio hartan afariak ematen zituztela ere, kontzertua bitartean, eta guk geneukan fama orduan oso volumen altuan ibiltzen gineala, ez? PA-tik ateratzen zen volumena normalean jendeak hori komentatzen zuen. Eta guk ere zarata handia egiten genuen eszenariotik. Goiko pisuan afari bat programatu zen, noski, guztia itxita, eta antza denez, hemen zegoen volumenarekin eta gravedadearekin goiko platerek dantzan egin zuten. Eta ez dakit, ordutik aurrera, afaria eta kontzertuak bateratzearena erreplanteatu egin zen etxe honetan, baina, bueno, sekulako oroitzapen ederra daukat. Azmatu behar izan zuten zerbait azaltzeko, zerbait ez zuten gaitasuna galdetzeko. Baina konturatu zirenean, begiak utziten zutela, nahi gabe, bitain baten amaieran zeudeten. Txaltetrikoak erraltzakaren guzkak bezerik ezazan du. Baina zuen aurpegiak grizliuna kolorea zuten malko garratzak irudikatu da horregaitik. Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Hilda jainkoa! Kriston txutea izan zen, lehenengo eta bain enteratu ginenean itzuli egingo zirela. Eta, bueno, ilusinoz beteta geunden, ez? Eta egia esan, itzuli zirenean, sarrera guztiak edo ia guztiak agortu egin ziren, bazegoen goze bat berriro taldea entzuteko. Ensaiatzen hasi ginean, idea kontzerturako lehenengo kantua jo eta jarraian, denboran egindako tunel baten antzean sentitu ginean, ez? Batean sentitzen dozu zure burua duela 20 edo 15 urte bezain eroso, eta gero kontzertuan bertan amendion dela eta aretoa bete-bete eginda eta aurpegi ezagun asko ere publikoaren artean, eta oso motiboa izan zen. Orokorrean kontzertu guztiekin gertatu zitzaigun antzeko sentsazioa, ez? Baina hau bereziki leku honek daukan simbologia gatik eta etxe honen inguruan betidanik jaso dugun eta jasotzen dugun babesaga gatik oso egun berezia izan zen. Kontzertu bat aipatu beharko banu hola bereziki urduri eta tensio, hasiaurreko tensio hori sentitu izana kontzertu horren aurreko momentuak izango zidan ziurrenik orain arte egindako emoziorik eta potentena. Eta ez bakarrik jendearekin,
jendez lepo zegoelako edo zan egoeraren berezitasunagatik eta emotiboki gukan baseukan edo suposatzen zuen indarragatik, ez? Eta uste dut taldekide guzti gertatu egin zitzaigola gauza bera eta azkenean ba guzti hori kontzertu eder batean bihurtu zen eta uste dut publikoak ere somatu egin zuela. Nik ikusi nuen taldea 80ko hamarkadan baino finago. Esango nuke, bueno, urteek aurrera egin zuten eta aurak ere nik uste dut musikari lez ere hobera egin zutela, musikari hobeak dira orain. Eta nik nabaritu nion Pieleteren soinuari, ba, bueno, soinu finago bat, zan, soinu delikatuago bat. Hau izan da, 1000 bete.